1874 urte urrian, lehenengo plazan kantatu nuen, nik Hernaniko lurrian. San Antonio deitzen diogun, ermita baten aurrian. Lagunak alkar istimatuaz, lehengo oitura zarrian. Jose Miguelek atera zuen, oso hizketa leguna. Hau da gaztiak precisamente, guk egin behar deguna. Altxa dezagun San Antonio, gaur da beraren eguna. Gaur goiaz txikin dago itxututa, orduko nere laguna. Orduko hango bertsolariak, lau lagun ginean guziak. Hernanin bertan bataiatuak, barrilu hartan naziak. Jose Miguel ta Erramunilak, nita Juan Mari biziak. San Antoniok merezi duta, eman zaizkagun graziak. 61 urte, badaduzkat Bizkarrian. Kargamenturik txarrena hau da, ezin utzi baztarrian. Hanka batetik kojokan abil, reuma daukat istarrian. Baino baditut laguntzaileak, ez nago modu txarrian. Gazterik hasi nitzan da, orain daño bitartian. Zenbait umore eder jarri det, Kantabriako partian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamenak izango dira, beste 80 urtian. Pixka batian ez naiz aztuko, sartuagatik lurpian. Nere aipamenak izango dira, beste 80 urtian.